Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Eta ongietorriak gaurko saiora. Gaurkoan, Joseba Pagolarekin, Labeko arlo soziokomunitarioko arduradunarekin eta UNICEF Nafarroako Maider Gabilondorekin hitz egingo dugu. Orain, has gaitezen. Gaurko komunikabidetako azalak ikusiko ditugu. Diario de Notiziasekin hasiko gara. Albiste nagusiak alarma egoera eta etxeratze agindua azpimarratzen ditu. Horretaz gain, mugako merkataritzak Urdazubi edo Luzaide bezalako herrien batezbesteko errenta igotzen duela jakinarazten du. Bestalde, koronavirusaren garaian kantatzeko zailtasunak aipatzen ditu. Eta bukatzeko, aridaneren lesioak osasunaren mendeurrena zapuztu duela nabarmentzen du gaurko Notiziasek. Diario de Navarrara pasako gara. Titularrak 11:00 6:00 etxeratzeko agindua emateko ezarritako alarma egoera azpimarratzen du. Argazkian, ostalaritzaren protesta zaratatsua irudikatzen du. Horretaz gain, nahiz eta neurriak ezarri, koronavirusak Nafarroan gogor jarraitzen duela nabarmentzen du egunkari honek, 698 positibo eta 2 hildakorekin. Gainera, Iruñeko miserikordian egun bat nolakoa den ere azaltzen du. Eta bukatzeko, mendeurreneko partiduaren ostean, osasunak bere atean giltzarrapoa jartzen duela aipatzen du. Gararekin jarraituko dugu. Titularrak Madrilek etxeratze agindua ezarri eta lurraldeak ixteko aukera ematen duela azpimarratzen du. Argazkiaren bidez aldiz, Formigalen Jon Izagirrek irabazi duela nabarmentzen du. Horretaz gain, kirol emaitzen laburpena eskaintzen du gaurko gararen azalak. Gai aldatuz, erreportai bat ere iragartzen du. Maizterren sindikatua putre funtsen abian hasi dela azpimarratuz. Bestalde, Mikel Otero Euskal Herria Bilduren hitzak ere jasotzen ditu azalean Zaldibarreko gertakarian inguruan. Gainera, Txibitek emozioz eta itxaropenez betetako eguna bizi duela aipatzen du. Eta amaitzeko, Baikoko Jose Ramon Garairi eskaintzen dio tartea. Euskal Herria irratiarekin bukatuko dugu. Albiste nagusia alarma egoera indarrean dela da. Horretaz gain, Nafarroako gobernuak neurri gehiago ezarriko dituen ala ez, gaur erabakiko duela jakinarazten du. Eta azkenik, Nafarroak 501 kasu berri erregistratu dituela azpimarratzen du. Udalerrietako albisteak ikustera pasako gara. Barainainen haur eta gazteendako 2008ko txotxongilo jaialdiaren barneko lehiaketak antolatu dituzte. Txotxongilo bat egitean datza lehiaketa batek, eta besteak komiki itxurako edo irudiztatutako txotxongilo istorio bat egitean. Lanak aurkezteko epea azaroaren 27 arte izanen da eta kultur etxeko atezaintzan aurkeztu beharko dira. Dena den, oinarri eta baldintzak udalaren webgunean kontsulta daitezke. Horretaz gain, azaroaren 6 arte Etxepare sariaren erakusketa bisitatu daiteke Maria Luisa Elio liburutegian. Eta Barainainekin bukatzeko, Baragazten udazkeneko jarduerak antolatu dituzte. Aisialdi osasungarria sustatzeko Hegoak elkarteak prebentziozko hitzaldi bat emango du. Horretaz gain, IESaren aurkako batzordea ere izanen da, ITS-ak harremanak eta sexualitatea normaltasun berri honetan bizitzeko modu berria aztertzeko. Eta bukatzeko, Run Team korrika egitera ateratzeko talde bat ere proposatuko dute. Bestalde, dinamizatutako tailerrak ere eginen dira. Musukoentzako zintzilikarioak egiteko tailer bat eta kamisetak tintatzeko beste bat. Gainera, COVID-19aren inguruan ere tailerrak antolatu dira. Adibidez, konfinamendu uneetarako eskola laguntza, eduki akademikoak etxetik jarraitu eta zalantzak argitzen laguntzeko. Eta amaitzeko, berdintasunaren inguruko jarduerak ere izanen dira. Azaroaren 25erako horma irudi bat egitea proposatzen dute, non gazteek emakumeen aurkako indarkerian nola hautematen duten adierazteko aukera izango duten. Gainera, pin moreak egiteko aukera ere izanen da. Azaldu dutenez, jarduera guztiak doakoak dira, eta batzuetan aldez aurretik izena eman beharko da. Une horretarako ezarritako segurtasun neurriak eta arauak errespetatuz garatuko dira jarduera guztiak.
Antxoainen komiki tailerra egingo da urriaren 27, azaroaren 3 eta azaroaren 10ean, 4:00 6:00 Arrobi gaztelekuan. Izen emateko azken eguna gaur da, email bidez egin behar da eta doainik izanen da. Komiki egilearen lana nolakoa den azaldu eta animaliak, pertsonak, egoerak eta bar nola marrazten alden ikasiko dute. Komikiaren arte sekuentziala ere landuko da bertan, eta bukatzeko binetak eta azkeneko produktua landuko dituzte. Tailerrari buruzko informazio guztia udal webgunean eskura daiteke. Iruñarekin amaituko dugu. Iruñeko udalak osasuna zoriondu du bere mendeurrenagatik eta bideo bat grabatu du historia egiten segi dezan animatzeko. Ikus-entzunezkoak atzera begiratzen du, gogora ekartzeko nolakoa zen gure hiria 1920an, Klub Gorritxoa hiriko erdiguneko lokal batean sortu zuten urtean. Osasuna Klub Atletikoaren 100 urteak estu joan dira Iruñari loturik. Bertan kokatu baitira 3 futbol zelaiak eta bertan ospatu taldearen balentriak. Taldearen hazkundearekin batera, hiria ere aldatzen joan da. 1920ko ia 33.000 biztanle izatetik, oraingo 209.000 igaro baita. Urriaren 24 hartan, 4 egun baino ez ziren faltako bigarren zabalgunea sortzeko obrak hasteko. 3 auzo alkate ere baziren, bata Donibanen, beste Arrotxapean eta 3. Magdalenan. Osasuna sortu zen urtean gainera, San Ferminak bestelakoak ziren, uztailaren 6tik 18 bitarte, hau da, 4 festa egun gehiago. 1920an gainera, baziren Iruñean besteak beste musika eskola bat, hiriko telefono sarea eta zentral elektriko bat, zeinak Arrotxapeako 4 Vientos zubitik egun zaldiko potentziaz lan egiten baitzuen. Iruñeko udalaren aurrezki kutxa eta bahitura etxeak ere lanean ziharduen, orduan Estafeta kaleko 57an. Mendeurrenaren karietara ere udalak iragarri du Osasuna Klub Atletikoari emanen diola Iruñeko urrezko domina. Udalak eman dezakeen sari gorena. Erabakia udal talde guztiek aho batez hartu dute, heldu den osoko bilkuran azaroaren 5ean berretsiko dutena. Eta gaia aldatuz, jakinarazi dutenez, udaltzaingoak kontrolak areagotu ditu azken asteotan kutsatze gehien dituzten eremuetan, eta 632 ikuskapen egin ditu Milagrosan eta Sanduzelaien. COVID-19aren batzordearen bileran, informazioa eman zen gainera, ostalaritzaren lan planaren eta hilerrian Domu Santu egunean hartuko diren neurrien inguruan. Kutsatze gehien dituzten Iruñeko eremuetako dispositibo bereziak, ikastetxeak, kulturguneak, kirolguneak, osasun zentroak, saltokiak, hiri autobusak eta ibilgailuak, txakurrendako eremuak eta taldeak bildu ohi diren espazioak kontrolatzea hartu du ardatz. Gainera, saio berean azaldu zen Domu Santu egunerako San Jose hilerrian ezarritako protokoloa. Gehienez ere, 2000 pertsona egon ahalko dira barruan. Ate nagusitik sartu beharko dute. Familia nukleo bereko 4 laguneko taldeetan. Irteteko ibaialdeko atea erabili beharko dute. Bisitek gehienez ere ordubeteko iraupena izanen dute. Maskara eta gela erabili beharko dira nahitaez eta segurtasun tartea gorde une oro. Temperatura neurtzeaz gain. Egungo osasun krisiaren egoera aintzat hartuta, Iruñeko udalak gomendatu du hilerrira egindako bisitak ahalik eta gehien banantzea, eta urriaren 30 eta 31 eta azaroaren 1ean ez joaten saiatzea. Koronavirusa prebenitzeko gomendioak. Sarri garbitu eskuak urarekin eta saboiarekin. Estul edo doministiku egitean, ahoa estali besaurrearekin edo mukizapi batekin. Botatzeko mukizapiak erabili, eta ondoren zakarrontzira bota. Arnas sintomarik baduzu eta infektatutako pertsona batekin kontaktuan egon bazara, etxean geratu eta deitu 112 telefono zenbakira. Beste zalantzarik baduzu, deitu 948 290 290 telefono zenbakira. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Nafarroako herri eta paisaiak ezagutu nahi dituzu? Bertako bizimodoa nola den ikusi nahi duzu? Hortarako zure programa da Herriz Herri. Zatoz gurekin eta 32 herrietan zehar ibiliko gara, Nafarroa ezagutuz eta deskubrituz. Zatoz!
Arratsaldeon, itxaso? Arratsaldeon, bai. Bueno, hemen gaituzu, Nafarroako antzerki eskolan. Zergatik ekarri gaituzu ona? Bueno, ni berez antzezlea naiz eta eskola honek ikusi ditu nire lehenengo hastapenak antzerki munduan. Eta orduan hemen hasi eta non jarraitu zenituen ikasketak? Edinburgoko unibertsitate batean ikasi nuen antzerki gradua. Eskozian. Eta orain, zertan ari zara edo? Xaloa telebistako, Nafarroak munduan saioa aurkezten dut orain. Non Nafarroako jende anitza elkarrizketatzen dugun eta haien atzerriko esperientziari buruz hitz egiten dugu. Eta gero zuek guztiekin partekatzen dugu. Zein proiektu interesgarria, ezta? Entzun duzue? Piztu ezazue Xaloa telebista. Eta egon erne, laiste izango duzue. Nafarroak munduan saioa ikusgai. Irria, umorea, hausnarketa, konplizitatea, jakin-mina eta beste 1000 gauza partekatuko dizkigute aurten ere gurera, Euskal City saiora etortzera ausartu diren solaskide jatorrek. Gure gonbidatuek binaka elkar ezagutu, taldea osatu eta ederki pasatzeko aukera izango dute sari ederrak irabazteaz gain. Aniztasuna eta euskararen alde, aurten ere Euskal City saioan izango gaituzue ostegunero Xaloa telebistan. Jarrai dezagun gaurko eta biharko eguraldia ikusten. Gaur, giro ezegonkorra izango da Kantauri isurialdean, bereziki kostaldean. Hegoaldean giro lasaiagoa izango da. Hodeiguneak Kantauri isurialdean pilatuko dira, bereziki kostaldean, eta tarteka zaparradak botako ditu, eta tarteka ekaitz kutsuko zaparrada mardulak bota ditzake. Zenbat eta hegoalderago mugitu, orduan eta giro lasaiagoa izango da. Apenas bustiko duen eta hodeiak eta urdinguneak tartekatuko dira zenbait momentutan. Haizea mendebaldetik ibiliko da, kostaldean bizi-bizi. Temperatura maksimoak jaitsi egingo dira. Barnealdean 11–13 gradu artekoak izango dira, eta kostaldean 15 graduren bueltan geldituko dira. Bihar, asteartea moteletik datorren arren, ordu askotan ateri eutsiko dio. Arratsaldean hodeiak trinkoagoak izango dira, eta orduan baliteke han-hemenka euri apur bat egitea, bereziki Kantauri isurialdean. Hego osagaiko haizea ibiliko da, eta eguraldiak epeltzeko joera hartuko du, batez ere ipar partean. Bertan, 20 gradura gerturatuko da temperatura. Koronavirusa prebenitzeko gomendioak. Sarri garbitu eskuak urarekin eta saboiarekin. Estul edo doministiku egitean, ahoa estali besaurrearekin edo mukizapi batekin. Botatzeko mukizapiak erabili, eta ondoren zakarrontzira bota. Arnas sintomarik baduzu eta infektatutako pertsona batekin kontaktuan egon bazara, etxean geratu eta deitu 112 telefono zenbakira. Beste ez zalantzarik baduzu, deitu 948 290 290 telefono zenbakira. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Nafarroako herri eta paisaiak ezagutu nahi dituzu? Bertako bizimodoa nola den ikusi nahi duzu? Hortarako zure programa da Herriz Herri. Zatoz gurekin eta 32 herrietan zehar ibiliko gara, Nafarroa ezagutuz eta deskubrituz. Zatoz! Arratsaldeon, itxaso? Arratsaldeon, bai. Bueno, hemen gaituzu, Nafarroako antzerki eskolan. Zergatik ekarri gaituzu ona? Bueno, ni berez antzezlea naiz eta eskola honek ikusi ditu nire lehenengo hastapenak antzerki munduan. Eta orduan hemen hasi eta non jarraitu zenituen ikasketak? Edinburgoko unibertsitate batean ikasi nuen antzerki gradua. Eskozian. Eta orain, zertan ari zara edo? Xaloa telebistako, Nafarroak munduan saioa aurkezten dut orain. Non Nafarroako jende anitza elkarrizketatzen dugun eta haien atzerriko esperientziari buruz hitz egiten dugu. Eta gero zuek guztiekin partekatzen dugu. Zein proiektu interesgarria, ezta?
Entzun duzue? Piztu ezazue Xaloa Telebista. Eta egon erne, laiste izango duzue, Nafarroak munduan saioa ikusgai. Irria, umorea, hausnarketa, konplizitatea, jakin-mina eta beste 1000 gauza partekatuko dizkigute aurten ere gurera, Euskal City saiora etortzera ausartu diren solaskide jatorrek. Gure gonbidatuek binaka elkar ezagutu, taldea osatu eta ederki pasatzeko aukera izango dute sari ederrak irabazteaz gain. Aniztasuna eta euskararen alde, aurten ere Euskal City saioan izango gaituzue ostegunero Xaloa Telebistan. Goazen orain gaurko efemeridekin. 1851 urriaren 26ean Ebaristo Txurruka asmatzailea jaio zen Izun. Gainera, urriaren 26ean ere, baina 1863an Gurutze Gorria sortu zen Genovan. Eta bukatzeko, gaurkoa bezalako egun batez, 2001an Soraya Esfandiari Iraneko printzesa hil zen. Manuela Fresko? Vale. Orain, Joseba Pagola dugu hemen gurekin, bera labeko arlo soziokomunitarioko arduraduna da. Kaixo, Joseba? Kaixo. Zer moduz? Ongi, lanpetutak. Lanpetutak, ez? Hori da hitza agian, momentu honetan. Bai. Zer da gertatzen Tasubintza enpresarekin? Bueno, Tasubintza enpresan, orain gaude murgilduta modifikazio substanzial batean, langileei nahi dietela aldatu ordutegiak, horietan hori negoziatzen ari gara eta ere ari gara lan hitzarmenaren negoziaketetan. Eta horretan genbiltzala, gure kidea eta delegatua ordezkaria den Judit kaleratu dute, edo kalean utzi dute. Orduan, egoera pixkat komplikatu da, agian. Bai, komplikatu da. Alde batetatik, negoziazio horiek nola doaz? Negoziazio horiek, alde batetik modifikazio sustanzial hori edo ordutegiak aldatu nahi dizkieten horretan, enpresak proposamen bat egin zuen, komiteak beste proposamen bat egin, eta orain enpresak jarri du pilota gure teiatuan. Aste honetan edukiko dugu beste itxordu bat, eta hor aurrera pausuak eman aldiren. Gero, negoziazio kolektiboan eta zeinari guke garrantzia gehiago, beste ez badauka garrantzia, baina garrantzia gehiago ematen dugu, zerti horrek ematen du, langile guzti hori, esan Tasubintza dituela egun 900 langile, enplegu zentro berezi handiena da Nafarroan, 13 lan zentro ditu Nafarro osoan sakabanatuta, eta 900 langile horietatik gehienak desgaitasuna duten pertsonak dira. Haien guzti horien lan baldintzak hobetzeko tresnarik garrantzitsuena negoziazio kolektiboa da, eta horretan esan dugun lan hitzarmena. Eta horretan komiteak proposamen sume bat egin zuen ikusita zen egoera COVID-aren guzti honekin eta 2020 bukatzeko hilabete gutxi falta zirela, 2019an bukatu zen aurreko lan hitzarmenaren bigentzia, egin genuen planteamendu errealista bat, eta batez ere erosmen ahalmena galdu ez esaten langile hauek. Zergatik egoera baliatuta eta orokorrean Tasubintza ongi dago ekonomikoki, aurre egingo dio erraz krisi edo kakotzen arteko krisi sanitario honi edo beragatik eragindako arazoei erraz aterako da hortik, gu planteatzen genuena langileek erosmen ahalmena galdu ez esaten, egin genuen aurretikan lau sindikatuok amankomunean genuen plataforma horretan zeuden aldarrikapen desente eta garrantzitsu asko alde batera utzi genitun eta zuzendaritzari proposatu genion lan hitzarmen bat sinatzeko proposamen bat, 5 puntutako proposamen bat, nahiko xumea, baina beraien datu ekonomikoak ongi ikusita eta nahiko errealista zena. Garrantzitsuena, edo 5 puntu horietatik garrantzitsuena eta langile guztiei eragiten ziona, bazen soldata igoera, eskatzen duena langile guztiei, soilik 2019an Nafarroan KPIaren igoera, Nafarroan
bizitzaren igoera igo zena, 2019an, 2020 honetan bermatzea soldatetan. Igoera hori ehuneko 1,3 da soldata horietan, eta Suinsari 280.000 edo 202.000 eurotako kostua eraingo lioke 2020 honetan. Esan, 2020 honetan, eta hasieran zuzendaritzak esan ziola komiteari eta bertan gauden aholkulariei erosketa bat egin zuela eta hartu zituela makina bat, injekzio makina bat, €1.000.000 bat baino gehiagoko kostatu zitzaiona eta beste lonja batean, beste eraikin batean, beste hainbeste ordaindu zuela edo behintzat horiek erosi zituela. 2.000.000 eta piko eurotako gastua bere gain hartu zuela 2020 hasiera honetan. Eta lan hitzarmen guztiaren kostea, kapilaren igoera eta beste hobekuntzak aintzat hartuta, osotara 330.000 eurotako gastua suposatuko litzaiokela zuzendaritzari. Orduan, badakigu, bai makinetan eta holan, inbertsioa segurunik egin behar dela, gerora begira eta merkatuan kompetitiboak izan nahi badute edo, baina ezinbestekoa da langileen minimo bat bermatua izatea. Eta eskatu dituzuen, egin dituzuen 5 proposamen horien aurrean, zein izan da erantzuna? Erantzuna izan da, bazegoen 5. proposamen bat eskatzen genuela kategorien arteko disfuntzioak horien inguruan eztabaidatuko zuen komisio bat sortzeak, eta zuzendaritza dio hori zegoela sortuta, baina ez dela eraginkorra izan, hori kenduta beste lauak, batetik kapilaren igoera esan du ezetz, eta nahi zuduela balizko igoera 2020 honen dako, 2020ko presupuestoari edo nola geratuko zen, 2020ko kontuak nola geratuko zen, hori lotutak nola geratuko zen 2020 bukaeran. Kontua da, inbertsio asko egiten baldin badituzu, kuenta de resultados esaten dena gazteraz, hori, zero aspekti baldin badago, ez dut, ez nire soldata edo, langileen soldatak ez dira egoko. Orduan, ez guk, langile horiek beraien erosmen ahalmena marra gorritzat jartzen dugu, eta hori bermatu behar da. Eta orduan, hori ezin da egon, edo ze kontuak izaten ditugun, edo euria egingo duen, edo ez duen euria egingo. Langileek minimo bat bermatu behar dut, eta minimo hori kapila da. Horri, esan ziguten hori, ezeskoa, borobila, horrek dakartzenarekin, horrek posiblea egingo lukela langile guztionen pobretzea, erosmen ahalmena berdina ez izatea, aurreko urtekoa 2020koan bezala, bizitza igo da 2019an, orduan beraien erosmen ahalmena jitsi, eta porrutuko ziren 900 langile eta Suinsakoak. Hori, puntu batean horri, ezesko borobila edo beste kontu batzutara lotuta. Gero, eskatu genuen ere, auxiliar kategoria zuten, daude 3 auxiliar kategoria, eta batzuk daukate soldata bat besteak baino altuago, orduan esaten genuen auxiliar kategoria horretan baitan, alde ekonomikorik ez egotea eta gora parekatzea. Orduan horri ere esan digute ezeskoa, eta gero beste kontu bat oso garrantzitsua ikusten genuela, enplegu zentro berezia bat izan da, eta nesta ez izan, zuzendaritzak bermatzen zuen kontratu relebua edo jubilatzerakoan kontratu relebu hori bermatzen zuen batzutan bai, beste batzutan ez, baina esun zertan derrizkorra izan behar. Eta guk esaten genuna, langile guztiendako berdin bermatu beharko litzakeela kontratu relebu hori. Bereik esaten dute, 8 langile egongo ziren horri lotuta edo eskatu ahalko zutela hori 2020 honetan. Orduan, esaten genuen guztiei bai. Horri, erantzuna izan da zuzendaritzarena, bermatuko diotela kontratu relebu hori desgaitasuna duten pertsonei, baina desgaitasuna ez daukaten pertsona edo beste langilei ez. Printzipioz, enplegu zentro berezi batean, 170 eduki behar du derrigorrez kontratatua desgaitasuna duten pertsonak, eta beste portzentaia batez, baina langileak dira ere, eta
hori ere eskatzen genuen orduan, hori esan digute. Horiek dira pixkat puntu hori, eta laugarren puntua edo folteko zen puntua, bazen transitorako plantatu genuen aldarrikapen hauek urte baterako izatea. Ez, vigentzia 2020. Bermatuko 2020 eta 2021 batean, hor, garrantzitsuak oso diren aldarrikapen guzti horiek jorratuko ditugu datorren urtean, eta ikusi gugun seguratan dagoen enpresa. Guk eskatzen genuen urtebeteko transitoko lan hitzarmen bat izatea, eta beraiek esaten dute 2 urtetarako. Osea, 2 urtetarako ez dute bermatu nahi izan langileen erosmen ahalmena. Eta, pixka bat negoziazio hauek nolabait lotuta daude aipatu duzun beste labeko delegatuaren kaleratze horrekin? Hala hori beste asunto bat da? Gure ustetan, eta zubintza, nahiz eta kanpora begira ematen duen irudi bat, guk ambito sozialean, daukagun zein den gure funtzioa, ematen dugula lana, zenbat, langile, desgaitasuna duten langileak, eta egia da, lan arruntean sartzeko zelako arrazoa den, gero ere, orokorrean legeak dioena ez da betetzen, zaitik 2% portzentaiak bermatu beharko zituzten enpresa guztietan, ez da bermatzen, baina, eta zubintzak nahiko itxura kanpora begira, ze ongi ez, eta zubintza zelako funtzioa betetzen duen gizarte honetan. Gero ere, barrutik ikusita, beste kontu bat ikusi ahal da. Eta gu badakigu eta bintzat labetik daukagu nahiko repertorioa langileak eskubideak aldarrikatu dituztenak eta zubintzaren zuzendaritzaren aurrean, eta langile horiek modu baten edo besten errepresaliatuak edo bidetik kendu izan dituztela. Batzuetan berein kontra egiten, santzioak eta olakoak, baina beste batzuetan ere kriston dirutza jartzen mahai gainean beraiek ospa egin dezaten edo egin dituzte modifikazio sustanziala langile horiei egoera kaskartzeko eta azkenean beraien burua ikusteko ni kanpoan nago eta ni banoa. Ez dute hemen jarraitu zen nahi. Eta Juditen kasura gure delegatua, azken kalean geratu den delegatua, orain dela 2 urte aldarrikatuzun eta erreklamatuzun bere kontratua mugagabea beharko zula izan. Bere kontratua behin-behinekoa zen, eta egia esan hau ere, zerbait salatu egin duguna bada, eta zubintzak, eta beste enplegu zentro berezi batzuk ere, hemen Nafarroan erabiltzen dutela sistematikoki behin-behinekotasun hori edo kontratazio behin-behinekoak sistematikoki erabiltzen dituztela, eta gainerak legeak modu baten edo besten aukera hori ematen die. Desgaitasuna izateagatik egon alzare 3 urtez kontatuz kontratu behin-behinekotasunean edo eta inolako etorkizuneko garantiarik gabe. Eta Juditek hori salatu izan zuen, judizialki, saiatu izan zen, bere kontratua mugabe izatea, eta orduan, orain esan diote bere kontratua bukatu dela, ez dagoela lehenik, eta egia da, eta zubintzak lana badaukala. Nahi izan ez gero, enpleatuta jarraitu alzune Judit, zeretik egiten zuten lana jarraitzen du, edo beste lanpostu batean jarri ahalko zuten. Hori da horrela beste langile batzuk, bere plantan zeuden beste langile batzuk, beste lanzentro batzutara eraman dituztela. Orduan, dena denez, legeak ez du bermatzen, ez? Nolabait bere jarraitu ahal izatea. Legeak ez du bermatzen, legeak bermatzen du bera jarraitzea. Osea, egin ahalko zioten beste kontratu bat. Eta bera ordezkaria bada. Eta egia da, eta zubintzak egoera larriagotan egon den urteetan, atzera begira, non beste sindikatu batzuek sinatzen zieten atzera pausuak, soldata jaitsierak, lanaldiaren igoerak, egoera horietan, betianik eta zubintzan sindikatu guztien zerrentan joan dira langileak, desgaitasuna duten langileak. Eta langile horiek joan ahal izateko modu portzental altu batean, derrigorrez ebentualak izan behar ziren. Zetik, 3 urtez izaten dituzte lanpostu berdinean, baina bere kontratua mugagabea izan gabe. Orduan, aukera bazeukaten eta hemen eman dena zerbait ezoikoa izan da. Da, lehenengo ordezkari legala eta zubintzak modu honetan kalean uzten duela desgaitasuna duen
langilea kalean usten dula modu honetan ordezkari legala izan da. Aurretikan egon dira, desente, eta inoiz ez ditu kaleratu. Eta egoera ekonomiko kaskarragotan edo lan falta handiagoa zegoenean 2008ko krisi horretan ez ditu olakorik egin. Orain bai, zergatik egin du Juitekin? Nire usteetan Juitekin egin dula eta jende askorekin zerbait aldarrikatu duenean kendu dituztela bidetik. Eta igual ekarri nahiko nuke orain beste oraindik ez dugula salatu, baina igual orain aprobetxatzen dut eta salatu nahi dut, genuen beste delegatu bat, eta Suitzat ditu 21 ordezkari legala, komitean. Horietatik, labek ditu 8 lab, orain dela 3 urtetik lehen indarra da. Eta orain dela 4 urtetik, eduki du aukera beste sindikatu batekin, orain arteko negoziazioa buelta bat ematea, eta azken 4 urtetan KPI gorako hobekuntzak izatearena. Estrategia mahai gainean jarrita eta dinamizazioa gure gain hartuta. Bueltatzen delegatuaren kontura, beste delegatu bat, orain gutxi, orain dela hilabeteat utxizun enpresa. Eta esun utzi, joan zelako beste leku batera lanera, utxizun eta parora joateko. Deitu ninduen egun baten, eta zazian, ezin ezko dut gehiago, noa, basoa zela, ez zaitez joan, zetik. Langile horrek zegoen Burlatako lanzentroan, atzaldez lan egiten. Bakigu zelako arazoak dauden edo dituzten enpresak atzaldeko lana gustoko duten langileak topatzeko eta atzaldeko turnuan joateko, jarraian beti atzaldez joateko langileak topatzeko. Askotan, kontziliazio kontua direla eta jende gehienak goizez egin behar dulako lan edo nahiago dulako lan egin. Pertsona hori egiten zuen lan atzaldez, Burlatan. Hor bazutan beste delegatu batzuk, gainera harreman ona langileekin. Langile hori jakinda, bera gustoko zula zaiti, goizez oso gaizki pasten zula lanean, egin zioten. Tomas, hemen zure lana jarritzen du, zu basoaz Arazurira. Orduan Burlatatik, eraman zuten Arazuriko lanzentora. Eta hori, Arazurin zegoela, kriston oso gaizki partzun gauetan ezin loak hartu eta lan egiten gaizki, eta gainera, Arazurin zegoela, egunero, edo ia egunero, eramaten zuten enklabe batera, enpresa batera, orain mugitu honea, lanaldiaren erdian, orain ezoa zorrea joan zaiteztakin ora, eta azkenan lortu zuten, ez zuten kaleratu, baina lortu zuten bere osasunangatik lana utzi behar izatea. Modifikazioa salatua genuela, probestu ahal izan zuen, eta joan zen 20 egunetako indemnizazioarekin. Baina bera ditu nindunean, joan bar zen, noa, zeitik ez dut gehiago guantatzen hemen. Hori da, eta Zubintzak bazekien langile honek, Tomasek, ze gaizki partzen zuen goizez lanean, ze ongi zegoen atzaldez lan egiten Burlatan. Eta honen aurrean, zer egingo duzu edo zertan zabiltzate? Honen aurrean, atxo elkarretaratu ginen, labeko hainbat enpresetako ordezkarik eta afiliatuk, 80 elkarretaratu ginen atxo eta Zubintzak horko jenen daukan ofizina orokorren aurrean, zuzendaritzaren aurrean, eskatzeko alde batetik Judit berriro onartua izatea, berriro lanean jarraitzea eta ordezkari gisa bere lana aurrera jarraitu ahal izatea. Eta ostiral honetan elkarretaratuko gara Tafallan. Eta jarraituko duzu gero? Printzipioz bait jarraitzeko asmoa daukagu, ez diogu txikotasunisari ainerraz ordezkari bat bidetik kentzea, enplegu zentro berezi bat da, eta gero esatengo dute, aukera berdinak ematen dituztela, eta derretasun duten pertsonen eskubideak eta beraien trebatasuna eta lanari begira, behitu, delegatua dena, beste langileen ardura batzuk bere gain hartzen dituenak ordezkaritza hori eramateko zuzendaritzaren aurrean, eskubidea defendatzeko, errez kentzen ditu nahi ditunean. Orduan,
jarraituko dugu. Eta ez soilik Juditen dako, uste bai dugu delegatu ordezkari baten alde egitearena langile guztien alde egitea delako. Eta ez soilik orain langile guztien alde, baizik eta ere legeak bermatzen badie desgaitasuna duten pertsonei desgaitasuna izateagatik enplegu zentro berezietan 3 urtez behin-behineko kontratuekin izatea, langile horiek nahi izan ez gero beraien eskubideak eta langile guztien eskubideak defendatu ahal izatea zuzenean enpresaren aurrean. Zaitik kontratazio, gehiegizko kontratazio behin-behineko horrek eragiten duna langilearen ganda, ni 3 urtez kontatuz kontratu ez dut txintik ere esango, zaitik zerbait aldarrikatzen badut, nahiz eta nirea izan, igual kenduko diate erditik. Atzo, itxegin nuen langile batekin, bertan ez dagoena, honetaz hitz egiteko, eta guzti hori, eta berze iruditzen zitzaion, eta esan zian Judite Tafallako ordezkaria da, eta bertan tasun izaktua Tafallan duen enpresa horretan, esan zian, behin bertako arduradunari eskatu ziola berari uste zuen ordaindu behar zioten zerbait, eta bertako arduradunak esan zion que si no te gusta lo que tienes, ya verás. Diote, osea, berak esaten zian Nacho, egia da, berak esan zian ez esateko hori, ez ateratzeko hori hortik, ez dute esango bere izenik, noski, baina olakoak badaude. Eta Tafallan, eta salatzen genuen info batean, enpresa baitan, Tafallan azken hilabetetan ez dira gutxi langileak, gurekin harremana jarri direnak, salatzeko bertako arduradunen beraiekiko jarrera. Zerbait eskatzerakoan edo beraien eskubideak aldarrikatzerakoan. Jarrera ez dela ona izan ez gutxi ere. Orduan langileen artean ere ez giroa izango da pixka? Bai, kendu dute Tafallako lanzentorretan nun arazoak egoten ari diren, langileak beraien eskubideak bermatuak izateko, kendu dute Tafallan labeko ordezkari genuen bakarra. Ordezkari bakarra Tafallan uste desgaitasuna tailerreko ordezkari bakarra. Orduan orain ez, ikusi beharko da bai, guk jarraituko dugu hori mobilizazioekin eta abere eta bere horretan sartzen den eta bere gain hartzen du Juditen kontratazioa. Ikusiko dugu, pendiente, gelditu beharko gara. Bai, saia dago, baina, ez da izango ez dugu irgarelako saiatuko. Seguro. Mila esker. Zuei. Egoeraren berri ematera, eta animo. Bai, eskerrik asko eta zuei aukera gu emateagatik. Bale. Zelako txapa, ez? Kontatu duzu guztia, Igual luzea edo, berdin da, ez dugu. Koronavirusa prebenitzeko gomendioak. Sarri garbitu eskuak urarekin eta saboiarekin. Estul edo doministiku egitean, ahoa estali besaurrearekin edo mukizapi batekin. Botatzeko mukizapiak erabili, eta ondoren zakarrontzira bota. Arnas sintomarik baduzu eta infektatutako pertsona batekin kontaktuan egon bazara, etxean geratu eta deitu 112 telefono zenbakira. Beste ez zalantzarik baduzu, deitu 948 290 290 telefono zenbakira. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Kaixo, Maider, zer moduz? Kaixo, ongi, hemen, lanean. Abiatu berri duzue aurtengo txertaketa kanpaina, ez? Eta suposatzen dut aurten pixkat berezia izango dela guztia. Bai, egia esan aurten, pentsatzen dugu errazagoa dela jendeari ulertaraztea zinen garrantzitsua den txerto bat eskuragarri izatea gaixotasun bat saihesteko, ez? Orain arte hemen eskuragarri genituen gure artean txertoak
gaixotasun, aurrentzako grabenak ziren gaixotasunen aurkako txertoak eskuragarri genituen, asko gainera dohainik jasotzen zituzten aurre gure osasun zentrotan, beste batututa endo da zegoen, baina hortan nik uste estaldura ona genepala hemen, baina orain azaldu zaigu COVID-19 eta ikusi dugu, zeine garrantzitsua den txerto bat gure esku izatea, horrelako tasun bat, hilkortasun tasa handia duen hilkortasun bat saihesteko, ez? Orduan, gutxi gora bera, zenbat heriotza ahalko ziren saiestu haur guztiak txertatuko balira? Urtero kalkulatzen dugu, salbatzen dituztela 2-3 milioi bizitza txertoek, ez? Baina oraindik badakigu 14 milioi haur txertatu gabe daudela herrialde ezberdinetan, kasu batzutan, gatazka egoeran bizi direlako, larrialdi egoeran daudelako, askotan orain COVID-19 dela eta txertaketa kanpainak eten egin dira, eta aurre asko txertori gabe dituzten ari dira. Orain eskatzen duzuna pixkat da berriz ez, berrabiaraztea txertaketa kanpaina hauek. Bai, txertaketa kanpaina horiek, eta laguntza eskatzen dugu txertaketa kanpaina horiek bultzatu ahal izateko, ez? Herrialde, pobrezi egoeran dauden herrialde batzutan txertaketa kanpainak eten egin dira, txertaketetara bideratzen zituzten fondo guztiak COVID-19 aurka borrokatzeko bideratzen zituztelako medio guzti horiek, ez? Eta txertaketa kanpaina bat aurrera eramateko mediorik ez dutelako, fondorik ez dutelako, ez? Eta orduan, nahi dugu jendeak kontzientziatzea oera zeinen larria den eta beste alde batetik bere emariak o diru laguntza eskaini dezala txertaketa kanpaina horre berri da martxan jartzeko eta aur guztiak babestu ahal izateko. Badakigu 5 urtetik bera ematen diren hilketen 10-tik 3 saiestu zitezkela txertoekin, ez? Eta txertoak, ikusten dugu arazo larri baten aurrean, irtenbide o konponbide txikia o erraza direla, ez? Eta jakita nola saiestu ditzazkegun heriotze guzti horiek, ezin gara gelditu ezer egin gabe, ez? Orduan berez, txerto hauek ez dira oso garestiak? Ez dira garestiak. Askotan askozaz garestiagoa da txertoa eraman ahal izatea aurra dagoen tokira bera txertoa baino, ez? Badakizu kaso batzutan, gure ekipoek eramaten dituzte txertoak asto gainean, motxilatan, motorretan, edozein medio erabili behar izaten dira txerto horiek egoera seguru baten eraman ahal izateko, ez? Badakizu txertoak ongi mantentzeko, temperatura baten barruan egon behar direla eta kasu batzutan, temperatura mantentzea eta txertoak egoera on batean iritsi ahal izatea komunitate batzutara oso zaila, ez? Zer esanik ez, orain Sirian bultzatzen ari garen kanpainak, egun hauetan txertatzen ari dira komunitatez komunitate eta, gatazka egoerakin oso zaila dela, ez? Lan hori aurrera eramatea, baina lortzen ari gara eta iristen ari gara toki oso runeko tokitara, ez? Denaren, egoera honekin agian ere ekipo hauek zailtasun gehiago izango dute jendearen gana iristeko? Bai, egia zeuden komunitate askotan, osasun zentrutan da jende ohituta zegoen aurra jaiotzen zenean, lehenengo hilabetetan hurbiltzen osasun zentrutara aurra txertatzeko, baina momentu honetan beldur asko dago osasun zentrotara hurbiltzeko, ez? Guk hemen ere arazori ematen ari da, ez? Jendea bildurra dauka osasun zentrora hurbiltzera eta beste herrialde batzutan baita egoera hori ematen ari da. Beste kasu askotan aurrak ez dira ospitaletan jaiotzen ari, beldur hori existitzen delako edo
osasun zentroak kolapsatuta daudelako, ez? Orduan horrekin... Eta bai, honek asko zentzen dugu bai. Orduan horrekin ere agian informazio eta kontzientziazio kanpainak egin beharko dira, ez? Bai, bueno, hori lan hori beti egin behar izaten dugu, komunitateetara antolatzen dugunean txertaketa kanpaina bat, lehenengo bidaltzen ditugun ekipoak izaten dira kontzientzia eta informazioa edatzeko ekipoak, ez? Eta, bueno, materialeak egiten dugu, afitxeak eta bat, komunitateetan banatzeko eta jendeak jakin dezan txertaketa kanpaina bat izango dela, zeren aurka txertatzen ari diren aurrak eta informazioa izan dezaten, gero txertoak ara iristarazten ditugun egunean, jentea parte hartzeko kanpaina hor. Esan dizu da bezala oso zaila izaten akaso batzutan txertoak iristaraztea komunitateetara eta ezin gara hasi txertoak eguzkitan utzita jendea konbentzitzen txertatzeko behar dugura da lan hori aurrez egina egotea eta ja txertoak izten diren egunean ahalik eta bizkorren txerto horiek aurrei batea, ez? Eta aurtengo kanpainarako zer nolako aurre ikuspenak egiten dituzue? Ez dakigu, urte berezia da, badakigu hemen ere krisi ekonomiko handia sortu duela COVID-19aren izurriteak, eta badakigu premiak ere hemen handiak direla, ez? Horregatik, aurten dena da ezberdina eta ez daukagu aurreikuspenik kanpainantarako, eta helburua baita dobleak dira. Alde batetik kontzientziatzea, eta beste alde batetik laguntzak lortzea kanpaina hori egiteko. Eta hemen ere lan berezi egin behar dugulako, elgorriaren txertoa gero eta jaisten ari dalako estaldura, txerto honen aurrean, eta honi buruz ere hemen hitz egin behar dugulako, eta hausnarketa bat zatu behar dugulako tartean. Kasu batzutan gertatzen da, elgorriakin goratzeu ginean, nengoenean, lehen biziko aldizku nintzenean, aurra asko hiltzen ziren elgorriagatik. Eta handik urte batzutara, txertaketa kanpainak eta sistematikoki egiten ari zirenean, hilkortasun tasa elgorriagatik jaitsi izan, eta jende asko kuestionatu zuen, baina elgorriagatik inorrez da hiltzen, aurrak ez dira hiltzen da, zertako txertatu behar ditugu aurrak. Hene horatzen du, kaseta bat iri komentatzen diola, ezke guztiz kontrakoa da zure galderaren planteamentua. Ez badira hiltzen elgorriagatik eta txertaketa kanpainak egiten ditugulako, eta jotasun honen aurkako estaldura oso handia delako herrialde honetan. Jaisten badugu estaldura hori, segituan izango ditugu izurrite berriak elgorrianak, ez? Da hori esplikatu behar da, eta esplikatu behar da behin eta berriz eta jendeak ulertu behar du oso eraginkorra dela, nahiz eta ez ikusi horrelako gaixotasunik horren aurka txertatu izatea aurrak eta gizarte osoa. Hala ere ulergarria da, ez? Momentu honetan baliabide guztiak jartzea COVID-aren inguruan edo ikerketa horretan. Bai, nik uste baita kasmotan berezia dena da, honek guri afektatu digula, ez badakigu herrialde txiroetan badirela beste gaixotasun batzuk guri ez dikutenak afektatzen, eta horren aurka borrokatuko medioekin bideratzen, ez? Demagun ebola, malaria eta abar. Kasu honetan, COVID-19 afektatzen ari da mundu osoari, eta herrialde txiroetan ez daukagu hainbeste datu jakiteko zenbat afektatzen ari den. Nire esan ziaten herrialde baten, ez dago ziur zen, horregatik ez dut esango herrialdea, baina esan ziaten, 350 positibo bakarri daude hori apirilan edo zan. Eta esan ziaten, baina eske 350 PCR bakarrik egin izan dira herrian, ez zegoelako PCR gehiagorik. Orduan, kasu batzutan, estadistikak herrialde batzutan, kontua zen, komentatu zidatela herrialde baten 350 positibo zeudela, eta esan zidaten, baina
bakarrik egin ahal izan dira 350 PCR, beraz dena positiboak atera dira. Eta gehiago ez dira egin ez dagolako PCR gehiago herrialdean. Orduan, askotan ikusten dugunean herrialde batzutan, hegoaldeko herrialde batzutan, COVID-19-aren inzidentzia ez dela hain handia hemen iparraldeko herrialdeetan bestekoa, datu horiek akotxartean jarri behar ditugula, horregatik ez dago mediorik probak egiteko eta jakiteko noraino afektatzen ari den COVID-19. Eta baita COVID-19 dauzkan sintomak oso antzekoa dira, pneumonia batenak eta pneumonia adibidez, gaixotasun bat da, hegoaldeko herrialdetan aurra asko hiltzen dituena, eta hilkortasun tasa oso handia dituena. Beraz, ez dakigu azkenean pneumoniagatik hilden, edo COVID-19agatik hilden ezin izan direlako probak egin, Ja, orduan, COVID-19ak eta beste gaixotasun hauek garrantzi berdina dute, esan dezagun. Guretzako bai, eta gu jarraitzen dugu lanean beste gaixotasun baten askoren aurka borrokatzen eta adibidez gosetea ere beste izurrite bat bezala tratatzen dugu eta beste emergentzia bat bezala. Orduan, gure lanean COVID-19 arazo bat gehiago izan da. Ez da arazo larriena edo garrantzitsuena. Gu jarraitzen dugu esanen aurka borrokatzen, malarianen aurka, elgorriaren aurka, polioaren aurka borrokatzen eta bar. Gainera, aurkeztu duzuen txostenean, hor agertzen direla datu pila bat, azken urteetan egin duzuen lanaz eta bar, ere badago atal bat, nolabait Espainiara bideratuaz, hemen ere konfinamenduan eta pandemian zenbait txerto jartzeari utzi zaio? Bai, egia esan, gure osasun sisteman edo hemen Nafarroan jarraitu da txertatze egutegia jarraitu dute haur txikiek, haur txikiak 3 hilabetetik berakoak, 6 hilabetetik berakoak, txertatzen jarraitu izan dira garai honetan. Baina egia da familia askok ez dituela eraman aurrak txertatzera edo ja 4-5 urteetako aurrak beste txertaketa egutegian beste txerto batzu zituztenak ez dituztela eraman edo atzeratzen ari direla eramatea, pixkat hori beldur direlako osasun zentrora hurbiltzeko, eta gero beste arazoa da, lehenko betatu dizudana, badagola baita kanpaina bat, txertaketen aurkakoa eta komentatzen dutena, txertuek zertarak balio zutena, eta aurrak txertatzen ikusten ari direla, eta hori ere arazo bat bihurtzen ari da, herrialdea beratxetan, eta gure inguruan ere, elgorriaren aurkako estaldura jisten ari da, eta bar, Orduan badirudi, Kanpaina honek hemen ere horren aurrean kontzientziatu nahi du, Orduan badirudi aurreko urteetan orain arte aurrerantz egin dela eta orain aurten agian pixkat berriz atzera egiten gabiltzala. Bai, eta ikusten duguna kurba hemengo herrialde aberatsetan, estalduretan jaitsiera bat emoten ari dela azken urteetan. Orain arte beti gorantza joan gara eta estaldurako hobetzen, eta orain ikusten ari gara txerto batzutan estaldura jaisten ari direla, eta hori oso kezkagarria da. Alde batetik, gaixotasunak grabeak direlako, eta kaso batzutan heriotzeraino eraman ditzazkelako aurrak. Eta beste alde batetik, eta orain argi ikusten dugu, txertorik ez badago edo jendea ez badago txertatuta gaixotasun baten aurka, bi gaixo baldin badaude, 10 gaixo edo 20 gaixo baldin badaude, osasun sistema gai da, gaixo horiei medio guztiak emateko eta sendatu ahal izateko. Baina, gizarteko portzentai handi bat gaixotzen denean, osasun sistema ez dago prestatuta, ez dauka medio hori, jende guzti hori sendagaiak eskaintzeko, hospitaleko zerbitzuak eskaintzeko, eta hemen urtero ikusten dugu nola egiten den txertaketa kanpaina gripearen aurka,
Eta horregatik izaten da, ez deno gaixotzen bagara gripeaz, eta deno batera osasun zentrora iristen bagara kolapsatzen dugu sistema. Eta hori gerta daiteke, gertatzeari uzten diogu gaixotasun askotan. Eta hilkortasun tasak gehituko direla, eta hori ere ez gaude prest gizarte moduan onartzeko, eta ikusten dugu COVID-19ak gertatzen ari den. Hilkortasun tasak handitzen ari direnean, denok eskatzen gara pila bat. Ohitu garelako ongizarte maila batera eta hilkortasun tasak jaisten joan dira, eta bizitza esperantzare handitzen joan da, ez? Orduan hori zabaldu beharko litzateke ez munduko beste herrialdetara. Noski. Beira, duela gutxi irakurtzen nuen egunkari batek ziola. Txertoak ez direla naturalak, nola izango dira? Naturala zena zen lingua. Bizpairu aurriltzen zirela famili bakoitzean eragotzi daitezken gaixotasunagatik. Eta hori hola da, eta gogoratu behar dugu, memoria egin behar dugu, duela urte gutxi, nola hainbeste eta hainbeste aurritzen ziren eragotzi daitezken gaixotasunagatik, eta orain ez direla izan. Eta orduan zuen kanpaina hau sustatzeko nola egin daitezke aportazioak? Bueno, daukagu, era pilo daude, bakoitza bere neurrian kolaboratu alizateko. Alde batetik, kanpainaren informazioa edatzea eta adibidez sare sozialetan gure mezuak bidaltzea eta kopiatu eta bidaltuta eta txiokatu eta horrelako lan hori egitea ere asko balio handia du guretzat, eta beste alde batetik informatuak egotea eta bidaltzen dugun informazioa txertoari buruz eta pixkat ezagutzea eta jakinan aurrean egotea. Hemen gure inguruan ere txertaketa bultzatzea, gure inguruko familiako eta lagunen artean ere hori inzidentzia gizarte eraginkortasun hori garrantzitsua da. Eta gero gu eskatzen ari garena da jendea bazkide egitea, edo bazkide egitea, ez? Horrela lortzen dugu, emari jarraitu bate esker, lortzen ari gara aurrera pauso handiak herrialde askot. Eta hori gure web horrian bitartez egin daiteke, www.unice.es, eta han bazkide egin zaitezke, eta horrela lortuko duzu baita informazioa nolanean ari garen eta ze aurrera paso lortzen ditugun diru laguntza guzti horiekin. Hemen Nafarroan baditugu ia 6.000 bazkide, eta horri esker lan handia egiten ari gara herrialde askotan beraz. Animatzen ari gara jendea gure ekipora biltzen eta geta gehiago baldin bakara, gauza gehiago lortuko ditugula, ez? Mila esker, Maider, gurekin hitz egiteagatik. Mila Espero dugu ongi joatea txertoen kanpaina haue azkenean zer gertatzen den. Bale, mila esker, eta zuena ere kolaborazio bat izan da, ez? Gure kanpaina jakitera ematea Nafar guztien artean oso garrantzitsua da guretzat. Así que mila esker. Mila esker, zuei, eta hurrengora arte. Berdin. Koronavirusa prebenitzeko gomendioak. Sarri garbitu eskuak urarekin eta saboiarekin. Estul edo doministiku egitean, ahoa estali besaurrearekin edo mukizapi batekin. Botatzeko mukizapiak erabili, eta ondoren zakarrontzira bota. Arnas sintomarik baduzu eta infektatutako pertsona batekin kontaktuan egon bazara, etxean geratu eta deitu 112 telefono zenbakira. Beste ez zalantzarik baduzu, deitu 948 290 290 telefono zenbakira. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.
Nafarroako herri eta paisaiak ezagutu nahi dituzu? Bertako bizimodua nola den ikusi nahi duzu? Hortarako zure programa da Herriz Herri. Zatoz gurekin eta 32 herrietan zehar ibiliko gara, Nafarroa ezagutuz eta deskubrituz. Zatoz! Arratsaldeon, itxaso? Arratsaldeon, bai. Bueno, hemen gaituzu, Nafarroako antzerki eskolan. Zergatik ekarri gaituzu ona? Bueno, ni berez antzeslea naiz eta eskola honek ikusi ditu nire lehenengo hastapenak antzerki munduan. Eta orduan hemen hasi eta non jarraitu zenituen ikasketak? Edinburgoko unibertsitate batean ikasi nuen antzerki gradua. Eskozian. Eta orain, zertan ari zara edo? Xaloa telebistako, Nafarroak munduan saioa aurkezten dut orain. Non Nafarroako jende anitza elkarrizketatzen dugun eta haien atzerriko esperientziari buruz hitz egiten dugu. Eta gero zuek guztiekin partekatzen dugu. Zeinen proiektu interesgarria, ez da? Entzun duzue? Piztu ezazue Xaloa telebista. Eta egon erne, laiste izango duzue. Nafarroak munduan saioa ikusgai. Irria, umorea, hausnarketa, konplizitatea, jakin-mina eta beste 1000 gauza partekatuko dizkigute aurten ere gurera, Euskal City saiora etortzera ausartu diren solaskide jatorrek. Gure gonbidatuek binaka elkar ezagutu, taldea osatu eta ederki pasatzeko aukera izango dute sari ederrak irabazteaz gain. Aniztasuna eta euskararen alde, aurten ere Euskal City saioan izango gaituzue ostegunero Xaloa telebistan. Gaurkoz, hau izan da guztia. Orain, bukatzeko musika on saioarekin utziko zaituztegu. Mila esker hor egoteagatik eta bihar arte. Eta orain, aukera dezaku. Ongi etorri musika on saiora. Gaurko protagonistak Burlatako hirukotea dira. Laugarren kidearekin pasaden urtean kaleratu zuten bere lehen diska eta eszenatokiak hartzeko gogoa handiz datoz. Zuekin, nahiak nahi. Baloratu eskutan duzuna beteak izan aldira zure nahi guztiak begiratu atzera nola pasatzen diren egunak elkarri lotuta. Haupa, nahia naiz, 31 urte eta gitarra akustikoa eta ahotsak egiten ditut. Kaixo, Iñaki Santos naiz, Burlatakoa, taldeko gitarra jolea eta 27 urte ditut. Kaixo, Iñaki Pulido naiz, nahiak nahi taldean basoa eta korrak egiten ditut, 31 urte ditut eta Burlatakoa ere bai. Askatu nahi nuke, barruan ahazten dirana, jarrera bideara. Bueno, eskerrik asko gurekin hitzordu hau izateagatik. Eta, konta iguzu, noiz eta non sortu zen nahiak nahi? Nahiak nahi abestiak, ni bakarlari munduan, ibili naiz 2 urtez Iruñerriko eta Nafarroa mailan, hainbat taberna, gaztetxe eta hainbat lekuetan abestia joz. Eta horren ostean, nolabait somatu nuen abesti horiek banda egiteko unea iritsi zela, ez? Orduan esan nuena, banda bat egiteko unea heldu da, eta nola egiten dugu hori? Deitu nuen hasieran Iñaki Pulido eta Ruben Matilla, hiruak garela kuadrillakoak, eta espreski Iñakirekin egon gara, lagun mina gara haurtzaindegitik. Eta hiruon artean prestatu genuen diska, eta behin diska egina zuzenekoak lantzeko, deitu genuen Jaitxo eta Iñaki Santos zuzenekoak prestatzeko. Besteak ere ezagunak zenituzten edo lagunak?
Bai, betidanik, burlatakoak guztiak. Nondik ezagutzen gara Peñatik? Peñatik, batez ere, eta gero, gauetatik. Bai, hainbat parranden ostean begira nola bugatu dugun. Oso kuriosoa. Eta zein musika estilo duzuela esango zenukete? Nola definituko zinatekete? Musika, ez dakit, izango da pop edo rock eta arteko genero ez dakit izango dela definizioa, ez dakit. Bai. Ni grabatu nuenean, grabatu zuenak esan zuen kantautore estiloa dela. Eta nik esan nuen, hori, estilo bata. Bai, porque kentzen duzu bateria eta abestia jarraitzen du, eta kentzen duzu gitarra bat eta abestia segita. Azkenean, biluzten duzu abestia eta geratzen da sortutako abesti hori. Eta esan nuen, nahi ba, begira, badu zerbait esateko. Batzutan gaineragoa eta bestia ez dakit lasaiago eta... denetarik. Eta pasaden urtean Jarrera Bidea da diska kaleratu zenuten, eta gainera Nafarroako Antzerki Eskolan aurkeztu ere. Zergatik nolatan? Aurkeztu eta bete. Eta bete. Bai, hori izan zen, gaun magiko bat, egia esan hori izan zen, ostras pasada bat. Eta zergatik, esan duzun bezala, lehendabiziko diska da, bakarrik 8 abesti ditu, porque ez dago dirurik gehiago. Eta horretaz aparte, baita ere, da, abestiak zergatiak esplikatzea, eta, ez dakit, horrelako zerbait gehiago egitea zuzeneko batean, ez? Eta horretarako, pentsatu genuen antzerki eskola izango litzatekela leku bikaina, gainera hor Iruñan, Alde Zaharrean, eta leku superpolita, eta dena. Eta esan genuen aurrera. Bai, berezia. Bai, goxoa ere, ez? Bai. Eta zemuzkoa izan zen diska osatzeko prozesu hori, ze kontatzen diguzue prozesu horren inguruan? Hasi ginen, nahiaren abestiekin, eta pizkanaka egoetzean bateriak egiten digitala edo, eta ni ere basua erekin, eta dena kompaktua bola hartzen ere, eta gero gitarra Ruben badaki zenolako trukoak ere teknikak eta hori. Eta azkenean, diska osoa sortu eta gero ja Iñaki eta Jaitxo sartu ziren eta hola. Haiek sortu zuten, ni iritsi nintzen, Iritsi zinen dako klabai. Azkenean guztien. Egia esan, diska sortzeko modua edo era niretzat oso kuriosoa eta ez dakit, normalean ohikoena da abesti bat edo ideia bat lokal batean sartu ez, eta denon artean garatu, eta hau da nire ideia, egin dezakegu bada bestea. Hori da, nik orain arte ikasitakoa, baina hau izan da bestelako prozesu bat, ez? Abestia nolabait egina zegoen, eta abesti horren gainean landu egin dugu. Bateriak sartzen, eta nik bateria sartu nituen, eta gero abestiak utzi nituen, bakoitzak egin nahi zuena egiteko. Eta nik ez nuen abestia entzun, praktikamente ahotsa sartu arte, ez nekien nola geratu behar zen abesti hori. Eta pentsa, zure abestia bidaltzen dizutenean, abesteko esaten duzu, hau da abestia? Ostia da, benetan ikaragarria, da prozesu oso bitxia. Abesti bakoitza ere hartu du bere rol desberdina, eta lasaiago, bizkade rockago ezakit. Bai, ideia dago eta gero hor nabaritzen da nola bideratzen duten gainontzekoek, Ruben kasu honetan nola ikusten du ideia hori eta nola bideratzen duen eta ikusten du hemendik joan behar dela, ez? Eta hasieran abesti batzuk ziren lasaiagoak, baina bizkortu ditugu edo jo que se, produkzio lanak azkenean. Produkzio lanak, bai. Eta ni egia esan ez dut inoiz egin eta harrituta geratu naiz eta oso pozik. Eta zer uste duzu transmititzen duzuela zuen kantekin? Zertaz hitz egiten duzue zuen letretan? Letrista honek da, azkenean. Sentimena baina, ez dakit ez. Bai, letrak, nik azkenean letrak egiterakoan da bizipenak, ez? Nik bizitzen dudana eta nolabait saiatzen naiz, orain arte behintzat, modu positiboan eta produktiboan eta ez da horrelako norabide batetik egiten. Ez dira letra oso zuzenak eta
Horrela. Eta galdetu nahi dizuet, zein kanta izaten diren kontzertu amaieratan? Zein karta gordetzen dituzuen bukaerarako edo? Bueno, beti izango da bis moduko singela ez, eta sinezumena zen edo, bai. Ez dakit, zenolako lekuan errepertorioa egiten duguna, eta ez dakit, pizkat rollo desberdina hartzen dugu. Lekuaren arabera. Hori bai. Hombre, 8 abesti besterik ez ditu, osea, bukaerakoak bidira eta 4 kontzertu egin ditugu gainera. Eta bukatzen dugu normalean jarrera eta sinesmenarekin. Eta maila pertsonalean, zein erreferente izan dituzue? Zein talde gustoko izan dituzue bereziki? Hori da. Behintzat azkeneko urteetan edo. Nik uste beste rollo ezberdinak, denetarik ez entzuten dugu, baina da musika lasaia ere bai, eta ez dakit jazzetik, rock, metala, ez dakit da. Bota pare bat. Ni hasi nintzen entzuten rockabilly, adibidez, gero heavy metala. Rockabillyarekin hasi zen. Bai, ez dakit, denetarik, orain, blues, azkenean denetarik. Denetarik, bai, eske... Bai, ni adibidez gustatzen zait tekno, eta ekarri dut martxoatek egiten dugula Burlatan jaialdi bat, eta begira, en primizia. Eta zuen inguruan ze talde aipatuko zenituzkete, hola... Pues ni Iruña mailan gustatzen zait talde bat Sonic Toys duena izena, direla Iruñakoa, gazteleraz egiten dute, eta gero, ez dakit, mundu mailan, pues desde John Mayer hasta los infalibles Foo Fighters, adibidez. Hola, fantasiari leku hautziko bagenio, ze talderekin gustatuko litzaizueke jotzea, eszenatokia konpartitzea? Ez dakit. Zein taldekin. Joder, Foo Fighters adibidez. Foo Fighters, claro. Edo kolaborazio bat egitea. Bueno, dozen gauza beti... Baina, gu beraiekin edo beraie gurekin. Zuek haiekin eta haiek zuekin espero. Ez dakit, esan zuen. Ez dakit, azkenan oso pertsonala da zenolako taldeekin. Edo beraiekin jotzea edo proiektu berean jotzea, ez dakit, azkenean gu taldea adibidez, oso pertsonala dela. Azkenean zure teknika, zure beste truko batzuk, azkenean beste taldea osatuta dago eta zu bakarrik jo behar duzuta. Eta zerk emozionatzen zaitue eszenatokian zaudetenean? Bien. Atera baino lehen, ez? Jendearen, niretzat jendearen erantzuna adibidez. Hori publiko horren... Baduzu erritualen bat atera baino lehen adibidez? Normalean, ez dakit beti. Nik isilik egon, porque orain arte egon naiz bateria jotzen, eta, batzeuden hor, baina orain abesterakoan, hor, isilik egon eta lasai egon. Gogoratzen zuek kontzertu bereziren bat, hola... Emandakoa? Hombre, niretzat bereziena izan zen lehendabizikoa Nafarroa Antzerki Eskolakoa. Porque gainera izan zen lehenengoa, ez? Nik oroituko naiz beti lehenengo abestia bizitzaren bagoia duena izena horrekin hasi... Kontzertu hasi nuen ni gitarrarekin a capella hor publikoaren artean eta antzerki antzeko bat egiten. Eta horren ostean igo nintzen eta hor hasi genuen kontzertua. Eta hasi genuen bizitzaren bagoiarekin eta hasten da bestia nola akorde batekin horrela eta hor eta hor nolabait esplotatu zuen dena eta sentitu nuen hor ze momentu egon egin dugun hau guztia, zer egin dugu, ez? Gainera bai teloiarekin, beste sentsazioa zen. Bai, hori ez da azten, ez. Baluarteko kontzertua ere izan zen nahiko bitxia. Jo genuen hori eserleku txik gaurrean, eta ez dakit, Bai, zen Baluarteko gela handienaz direla, 1500 eserleku dira. Eta pentsa horrelako toki bat, nik ez nuela Baluarte ezagutzen, eta horrelako toki bat, dena gora eta dena hutsik. Abesti bat bukatu eta autoaplauditzen zara. Oso arraroa, bai oso ongi eta montajea eta dena.
Eta galdetuko dizuet zer den zuentzako musika talde bat izatearen alderik mikatzena edo okerrena? Hombre, niretzat, eske talde bat badira gure kasuan 5 pertsona, eta 5 pertsona horiek egunerokotasunean, eske bizitzari aurrera egin behar zaio, eta ordutegiak, ez daki zer, dedikazioa, motivazioa, sinkronizazioa, eske 5 pertsona ezberdin gara mundu honetan, eta 5 horiek batzea hori oso zaila da. Porque bakoitza bagu gure lana, ez gara honetaz bizi, hori da gakoa, hori da arazoa. Eta gainera egungo egoera honekin ere, pentsatzen dut zailtasun horietariko asko ere muturrera joan direla edo, eta zuen kasuan adibidez, zein modutan izan du COVID-aren egoerak eragina zuen taldearengan? Ze inpaktu izan du? Ba, ez jotzea, azteko. Ez jotzea kanpoan, ez? Claro. Estenatokietan. Bai, pentsa egin genuen azkeneko kontzertua martxoak 7 eta hurrengo astera heldu zen konfinamendua, ez? Eta eta orain arte heldu da, eta orduan ja geran horrelako garreria edo inertzia bat hartuta eta geunden superpozik eta iristen zen uda berria uda eta kontzertuak lotzeko edo jotzeko momentua eta dena, eta batean burua moztu digute, dena akabo, eta horrekin batera dena, ilusioa baita ere, eta nire kasuan behintzat esaten du genuen gure artean aprobetxatuko dugu kanta berria sortzeko eta ez daki zer, baina oraindik gatoz horrelako inertzia batetik ez dugula, ez da gure burua kokatzen. Osea, niretzat gauzak posatzea eta luzerako doala da nire iritzia eta, pena bat. Zuen kasuan kointziditu da zuzen ere diska atera eta justo momentu horretan ere pixka despege momentu horretan gertatu dela egoera hau. Baina egia da beste talde batzuek adibidez kontatu digutela, izan dituela beste aspektu positibo batzuk ere, barne mailan ere talde bezala bai kohesionatzeko, bai barne lanketa edo sorkuntzari dagokionez, eta horregatik ere galdetu nahi nizuen, hain zuzen ere zuen kasuan izan delako nahiko berezia ere, ez? Justo tokatu delako oso momentu delikatuan. Gainera proiektu berria ere bai, azkenean. Proiektu berria izan da, eta eske zegoen ezer finkatua edo solidoa, ja generaman bakarri 4 hilabete, osea, niretzat hau izan da una puta mierda. Claro. Kopon. Eta, hemendik abiatuta, etorkizunera begira ze proiektu dituzue, ze pentsatu duzue, nola egingo diozue aurre hain zuzen ere egoera honi? Dena kolapsatuko dela eta talde guztiak bere proiektuak aurrera aterako dutela eta bere abestiak eta, orain egiten diren kontzertuak denak eserita edela aterako den guztiak. Ni aurre ikusten dut, orain arte, kontzertuak egiten dituztena, baldintzak dituzten taldeak dira edo baldintza ez dakit, arrastasun gehiago egiteko edo dena delakoa. Edo beste ibilbide bat. Edo beste ibilbide bat, edo akustiakoagoak, edo dena delakoak. Eta hori luzatuko da denboran, eta hau pasatzen denean, egongo gara gainontzeko talde guztiak ateratzen aldi berean. Eta ez da, astebururik egongo jaialdi denak joa izateko, hori da nik ikusten dudana, orduan. Baina, ez dakit, badirudi hau luzerako doala eta orain bai saiatuko gara zerbait sortzen edo egiten eta zerbait hasi da loratzen, hori da esan dezakedan. Eta ikuspegi positibo horrekin batera, elkarbanatu nahiko zenukete bizipenen bat, pasadizoren bat, anekdotaren bat, zerbait bizi izan duzuena, urtetxo honetan edo nabarmenduko zenuketena? Zerbait ez dena oso intimoa edo oso...
Lau kontzertu bakarrik. Pues niri geratzen zaidana da, pues kontzertuak bukatzerakoan, nola, dena burlatakoa garen eta peñakoa garen, pues eske bukatzen dugu kontzertua eta kontzertuen ostean bukatzen dugu beti bezala. Parranda egiten dugu eta hori da. Eta bai, pues... Eta hor gertatzen dena ia ez duzue hemen kontatuko, ezta? Bai, hasta aquí se puede leer, ¿no? Se dice. Eta gure ikuslei bidaliko zenioketen mezuren bat edo esango zenuketen zerbait? Horrela bukatzeko? A ver, mira la cámara. Nik ez dakit. Bueno, gure diska entzutea... Bai, pues... Ni diska entzutea eta... Bueno, orain kontzerturik ezingo ditugula egin, epu luzerako gainera, baino... Ez dakit, hasiko garela zerbait dagoela loratzen eta hasiko garela zerbait sortzen eta ez dakit hurrengo kontzertuan ja izango den bigarren diskoko aurkezpena, edo ez dakit zer izango den hau. Edo hirugarrenera, Edo hirugarrena, ja, zerbait oso arraroa. Baina, bueno, jartzea nahiak nahi kotxean, etxean eta, jo que se, esatea, zabaltzea, gurasoei eta, jo que se, eta denei, uste dut, nahiko publiko zabala duela nahiak nahi, adibidez, ez dela bakarrik gaztei zuzendutako bat, edo hori da nire sentsazioa. Ba, entzuteko oso musika erraza. Uste dut oso zabala dela. Publikoan hitza duzu orduan. Bai. Edadari dagokionez. Bai, hombre, a ber, etorri dira dena burlatakoa, asko maite gaituztelako. Zuen kintakoak, ez? Bai, eta gurasoak, eta oso ongi, hombre, eskerrak burlatari hori argi dago. Baina bai, anitza eta zabala dela diska eta konpartitzea eta disfrutatzea. Oso ondo, oso ondo. Bueno, honeaino, eskerrik asko gurekin tartetxoa konpartitzeagatik eta hoberena opa dizuegu eta ziurrenik jarraitu ahalko duzuela, ez dakite noiz, baina jarraitu ahalko duzuela zuen prozesu musikalarekin eta mil esker ikusiko gara kontzertuetan. Espero. Agur! Bueno, yo... Baloratu eskutan duzuna beteak izan aldira zure nahi guztiak Begiratu atzera nola pasatzen diren egunak elkarri lotuta Eta orain aukera dezaku Hasiera loratzen aukadetan nabarira zirrara sentitzen Urrara denbora piloa askatu nahi nuke barruan ahazten didana jarrera bideara Behin ta berriz errepikatzen da gauaren ilargia adibide gisa Eta orain nonda irten bidea ezinezkoa izango zen trampa txiki bat gabe Hasi da loratzen aukadetan nabarira zirrara sentitzen urrara denbora biloa askatu nahi nuke barruan ahazten didana ta ezaztu Hasi da loratzen
cadena